Bideo honekin erakutsiko dizuet kontu berriaren barruan Drive espazioak ematen dizkigun aukera desberdinak ikasleekin materiala eta partekatzeko. Gehienok bere erabilera jakingo duzunez, nahiko azkar joango naiz, baina edozeinek bestelako zalantzari baldin badauka, lasai galdetzea du. Karpetetan banatzen da Drive espazioa, eta nik karpeta ezberdinak egin ditzazket. Hemen ditut adibide gisa ikaslea karpeta eta taldea karpeta. Karpeta bat sortzea, eskubiko botoia eman, karpeta berria, izena jarri, sortu, eta karpeta sortu egiten da. Borratzea ere oso erraza da, klikatu, suprimir eman, teklatuan, eta ezabatu egiten da. Karpeta osatu ondoren, barrukaldean beste karpeta batzuk sortu ditzazkegu. Hemen, banakako klaseetako ikasleen karpeta bana osartu dut, Ainoa, Aloña, Helene, eta karpeta honetan sartu dezaket ikasle horrekin bakarrik partekatu nahi ditudan baliabideak. Nola partekatzen da, edo nola pasatzen zaio karpeta hori ikasle bati. Karpetaren gainean jarrita, eskubien agertzen zait informazioa. I honi sakatuz, agertu eta desagertu egiten den atal honetan. Hemen jartzen du, karpeta hau Jokinena dela, nire jabetzakoa, eta karpeta horren esteka duen edozeinek ikusi dezakela. Karpetaren esteka oso luzea da eta ezin da asmatu, orduan, esteka hori pasatzen didan persona bakarrik ikusi dezake, bai? Nola egiten da, nola partekatu dezake Ainoarekin karpeta hori. Hemen nagoela, aukeratuta daukatela karpeta, ikono honi ematen diot, hau da, karpetaren esteka luzea, eta hemen, email bat bidaliko diot Ainoari. Jartzen dut bere posta elektronikoa, eta hemen idazten diot. Emailarekin batera, karpeta, esteka, doakizu. Nik hau bidaltzen baldin badut, berarekin partekatuko dut karpeta hori eta barruan dauden elementu guztiak. Hemen dakat aukera esateko berak ere gehitu, editatu, ezabatu, antolatu dezakela karpeta horren barruan dagoen edukin guztia. Horrela utzita, berak ere ilotzerik izango ditu bideoak, argazkiak, edo dena delakoa, audioak ere. Bidali ez dut emango egin, baina, printzipioz horrela, ja, Ainoari bidaliko nion email bat modu horretan, automatiko juten da, eta Ainoak aurrerantzean klikatu ezkero. Esteka horretan, ero bere Drive-etik, sartzerik izango luke karpeta horretan. Karpetan sartzen naiz, eta karpeta honetan ilotzerik dakat edozer gauza, nire ordenagailuan daukadan edozen artxibo. Jutera iz, nire ordenagailura, hemen dakat adibidez bideo bat, eta oso horreza da jotzea. Hartu, eta eraman. Kargatzen hasten da, bitartean MP3 bat, audio bat igotzeri daukat ere, igotzen dut, hemen ikusten da, noiz igotzen duen, eta inkluso partitura bat ere igotzeri daukat, hau da museskorekin egindako partitura bat. Kostetezuenan berdez jarriko dira denak igota daudenean. Izten dut, eta listo, karpeta honetan, Ainoa Zuruzutaren barruan daude 3 artxiboiek, eta berak artxiboiek ikusi eta deskargatzerik izango ditu. Eta berak ere, modu berean, artxiboak ere igotzerik izango ditu. Taldetan aritzen zaretenontzat, taldekin aritzen zaretenontzat, taldetako karpeta bat osatu daiteke, eta talde desberdinentzako karpetak ere, talde guztiarekin partekatzeko modu berean. Hemen ere, eta bestetan ere, baina ekin daitekeen beste kontu bat honako hau da. Berria edo hemen eskubiko botoia eman ezkero Googleeko dokumentu bat sortu dezakegu. Emango diot hemendik egitea edo hemendik egitea berdina da, Baten diot, sortu eta partekatu hemen barruan. Jarriko diot hemen dokumentuari izena, adibidez kasu honetan ningo dugu YouTubeko bideoak. Eta hemen txertatuko ditugu YouTubeko bideo desberdinen esteka. Joango naiz
honetara, aukeratuko dut, hemen itxasiko dut, beste bat hartuko dut, itxasiko dut, eta hemen gelditzen dira bideoen esteka. Beraiek gainean klikatu eta horrela jarri ezkero, ja, sartu daitezke, sartu daitezke bideo horretan. Ados? Hau, horrela jartzen ari zen momentu grabatzen ari da artxiboa. Eta hemen jartzen dit, ja gordeta dagoela, gordeta ditula aldaketa guztiak. Nik hau ja itxi dezaket. Eta, karpetaren barruan, hemen ja agertuko da artxibori. Berriro, aktualizatzen, eguneratzen baldin badut, hemen txakatu ezkero, hemen agertzen zait artxibori, dantza taldeak 0 bat, karpetaren barruan. Klikatzen dut, eta hemen dago ja, artxibo partekatu ditudan artxiboak. Bai? Modu honetan, modu erraiz batean, ikasle guztiekin edukin desberdina partekatu dezakegu. Bai, guk beraiekin, eta baita ere oso importantena dela, beraiek gurekin. Guk nik zuei erakusten dizudan bezala nola erabili hau, ongi likoke zuek alduzuen neurrian ere, zuen ikaslekin ere laguntzea bide hau lantzeko. Seguruenik eta adinaren arabera gehienek horrelako tresnak ere erabiltzen jakingo dute, baina batek ez baldin badaki, zuek lagundu edo gurasoekin saiatu lortzen, edo momentu batean ezin baldin badezu ere, hor prest gaude Jon Berruezo, Beñat, Begoña, ni neu, pixka bat laguntzeko dinamika hauek denok hartzeko. Besterik ez.